Kaixo kazetaguneko lagunak, bazenekien Facebook eta Instagram zure edukia erabiltzen ari direla adimen artifiziala prestatzeko, bideo honetan pausoz pauso azalduko dizut nola saiestu Metak zure informazioa erabiltzea bere inteligentzia artifizial ereduak entrenatzeko. Az gaitezen. Facebookekin hasiko gara eta ordenagailutik egingo dugu. Mugikorretik ere egin dezakegu, jarraitu beharreko urratsak berdinak dira da. Gure kontuan sartuko gara eta gure profilan klik egingo dugu, goiko eskuineko izkinan. Goitiberako menu bat agertuko zaigu eta hemen konfigurazioa eta pribatutasuna aukeratuko dugu. Ondoren pribatutasun zentroan sartuko gara. Informazio asko duen orrialde berri bat irekiko dugu, baina orain interesatzen zaiguna testu nagusia da. Metak hemen jakinarazten digu informazio publikoa adimen artifiziala hobetzeko erabiltzen ari direla, baina aurka egiteko eskubidea daukagula. Horretarako, testuan oponerme jartzen duen tokian klik egingo dugu eta formulario bat irekiko zaigu. Hemen zeren aurka gauden irakur dezakegu eta azkenik gure posta elektronikoa idatziko dugu. Baliteke atal hau lehenetsita izatea, baina hala ez bada oso garrantzitsua da Facebookeko kontua lotuta duzun posta elektronikoa idaztea. Atal bat ere badugu zerbait idatzi nahi izan ez gero, baina hau aukerakoa da. Amaitzen dugunean, bidali hautatuko dugu. Orain, ikusiko dugu nola egin dezakegun Instagramen, eta oraingoan mugikorretik egingo dugu. Gure kontuan sartu eta gure profilean sartuko gara, eskuineko beheko argazkian klik eginez. Hemen goian eskuinetara menuko 3 marratxoak hautatuko ditugu eta aukeretan dezente jaitsiko gara, pribatutasun zentroa aurkitu arte. Klik egin eta lehengo orri berbera irekiko digula ikusiko dugu. Testua ere bera da eta oponerme hitza hautatuko dugu. Behin informazioa irakurrita, erabiltzen dugun posta elektronikoa idatziko dugu. Beti ere Instagramera sartzeko erabiltzen duguna. Informazioa beteta daukagunean, bidaltzeko emango diogu eta listo. Hau da guztia, orain badakizu zure pribatutasuna nola babestu Metaren adimen artifizialaren aurrean. Bideoa gustatu bazaizu emaiozu gustoko dut eta harpidetu zaitez gure kanalera bideo gehiagotarako. Hurrengora arte!